adierazi nahi duguna da EH, EH Bilduk beste Europa bat eh, nahi duela, herritar guztientzat nahi duela, ez gutxi batzurentzat eh, bakarrik. Bueno, denok ezagutzen dugulako krisi garaio honetan, ba, larri dagoen jendea, ez? Lagunak, zenideak, gu geu agian eta hori da, e, eh, bueno, dibujatzen ari diren Europa eskuina dibujatzeran ari den Europa, ba, gutxi batzurentzat eh dalako bakarrik, ez? Deno programa publikoetan, zerbitzu publikoetan dagoen egoera, denok ezagutzen dugu, esate baterako osasunean, eskuntzan, dagoen egoera, zen lan baldintzak askarra dituzten, lana ondo egin nahi, zaindu eta irakatsi ondo egin nahi, eta, eta ez, inez, denok ezagutzen ditugu e, langileen egoera, gerotak askarragoak direnak, edo eta e, enpresa txiki bat dutenak, autonomoak, bueno, ze egoeratan dauden. EH Bilduk esan nahi duena da, beste eredu sozioekonomiko baten alde ari dala lanean. Guzti ontzat, ez gutxi bat zurentzat bakarrik. Eta hori diogu, benetan pentsatzen dugulako beste eredu bat posible dala eta egin daitekela. Ese modelo es posible, es factible y es posible hacerlo hoy aquí. Nosotros queremos volar por encima del mínimo común denominador al que nos están abocando. Euskal Herria tiene mimbres para ello, tiene mimbres humanos y económicos para ello. Pero para poder conseguirlo necesitamos plena soberanía en todos los ámbitos. El problema es que con Troika o sin ella nos están imponiendo una Europa de la derecha, una Europa absolutamente clasista. Bien porque los estados que controlan la Troika con el FMI, el Banco Central Europeo y la Comisión Europea están imponiendo recortes sin fin a los estados que durante años han llevado a cabo una gestión socioeconómica nefasta o bien porque por ideología o por voluntad propia así lo quieren. Una Europa solo para unos, para unos pocos. Durante años la derecha ha dibujado esa Europa en toda Europa y también aquí. Y no es algo que, que solo debamos achacar a Rajoy o a sus antecesores en el gobierno español. Esa Europa de la derecha también la están construyendo aquí el PNV. O UPN, una Europa solo para unos pocos, no para todos. EH Bildu reclama una Europa para todos. EH Bildu llama a la sociedad vasca, al conjunto de la sociedad vasca a unir fuerzas por una Europa mejor, por una Europa con unos valores más justos de justicia social con derechos plenos para todos los ciudadanos y también para los pueblos. EH Bilduk Eskubide guztiak nahi ditu gusti Europari eta eskuineko Europa honi ez. Ez da bakarrik Rajoik eta eta bere aurrean egon zirenak karguan egiten duten Europa bat. Hemen ere egiten da. PNVek eta UPNek ere eskuineko Europa hori eraiki dute. Eta EH Bilduk guztientza nahi du beste gizarte bat, beste Europa bat.